Egunon, guztioi, eta eskerrik asko gaurkoan, Gipuzkoako Foru Aldundiak helarazitako gonbiteari, horrela erantzuteagatik. Plazerra da hainbeste, batuta jende pertsona batuta ikustea, eta bestaldean ere jarraitzen gaituzuen hoi, egunon eta ongi etorri ere. Gipuzkoa, Europan desberdintasun txikiena duen lurraldea izatea, ezarri du helburu edo lehentasunezko helburu bezala foru erakundeak. Eta erronka garrantzitsu hori lortzeko, martxan jarritako ekimenen artean aurkitzen da elkarrekin lanean estrategia. Elkarlaneko gobernantza, oinarri duen etorkizuna eraikiz egitasmoaren baitan sortu zen 2016an, badira ja urte batzuk. Kalitatezko enpleguaren bitartez, bazterketa egoeran edo bazterketa egoera arriskuan dauden pertsonen gizarteratzea helburu duelarik. Elkarrekin lanean ez da plan huts bat, hau garrantzitsua da guretzat garbi uztea. Gipuzkoako lurralde osoaren apostua delako. Bai, erakunde publikoetatik hasita, eskualdeko agentzietatik jarraiki, eta hirugarren sektorean eta enpresen ezinbesteko inplikazioa behar dugulako eta oso konstiente gara zuen beharra dugula. Guzti hau benetan errealitate bihurtzeko. Eta horregatik zaudete hemen, bere biziko garrantzia duzuelako guretzat eta gure gizartearentzat. Jardunaldi honetan aukera izango dugu besteak beste, prestakuntza eta tutoretza erakunden eta bereziki gainera lan merkatuan sartu nahi duten pertsonen esperientzia aurrez aurre eta bertatik bertara ezagutzeko aukera izango dugularik. Horretaz gain, Gipuzkoako Foru Aldundiak kontrataziorako eskaintzen dituen pizgarriak ere izango ditugu hizpide. Jokin Perona, Ogasun eta Finantza diputatuak azalduko digularik. Saioarekin hasteko, Unai Andueza, Gipuzkoako Foru Aldundiko proiektu estrategikoen zuzendaria, gonbidatuko dut hemen, Oltzara, elkarrekin lanean estrategiaren orain arteko ibilbidea azalduko digularik, eta, orain arte lortutako emaitzak zeintzuk izan diren, aurrez aurre, ezagutuko ditugu. Txalo bero bat beraren zan, mesedez. Egunon guztioi, ez dakite transparentzia pasatzeko, hori da, mertzi, eskerrik asko. Egunon lehenik eta behin, esaten nun bezala, diputatu nagusia, foru diputatuak, aldundiko kideak, nola ez, garapen agentzietako elkarrekin laneanen bazkide zaituztegun kideak, hirugarren sektoreko lagunak, baina hegazkin konpainiek hegaldi bat azten dutenean esaten duten bezala, utziazue gaurko honetan, agurri beroena enpresei ematen. Zeta azken finean, enpresa asko zaudete gaur gurekin, eta helburua lanzatu nahi dizueguna, eta gure gerturaketa batipat gau enpresetakoa da, bai. 50 minututan laburpen txiki bat egin nahi nizueke, elkarrekin lanean estrategiarena. Aipatu da dagoeneko egoera zaurgarrian, esklusio edo eta esklusio arriskuan dauden pertsona horiek lanaren bitartez gizarteratzeko estrategia degula elkarrekin lanean, bai. Eta hau, elkarrekin deitzen dan gizarteratze estrategia baten pieza bada. Gizarte politiketatikan, abian jarri, eta antxertatzen den pieza horietako bat. Zeta azken finean, sinesten dugu, gizarteratzeko aukera daukaten pertsona horientzat lana dala, instrumentoik edota eskaini diezaiok egun baliabideikan potentena eta onena. Azken finean lan horrek emango dielako bidea gizarteratzeko eta beste pauso batzuk emateko bai. 5 minututan 4 ezaugarri. Ni nahiko nukena da zuek 5 minutu hauek amaitzen ditutenean 4 ezaugarri gogoratzea elkarrekin laneanena, bai. Lehenik eta behin proiektu estrategikoa da. Aldundiarentzat proiektu estrategikoak izatea bere hortan hitzak esaten du, bai? Estrategikoa garrantzi bereziko proiektua dela, baina era berean etxe barruan ekartzen duna da baita ere lan egiteko eredu berri bat. Eta lan eredu mota berri bat. Azken finean estrategi bat garatzen nahi geha, ez da plan bat, ez da formakuntza plan bat, ez da enplegu plan bat, estrategi bat da, eta estrategi hori garatzeak ekartzen duna da departamentu anitzen artean, zeharkakotasun batekin, estrategi hori garatu ahal izatea. Batipat hor agertzen dienak ikusten dituzue, gizarte alorra, pertsonekin konexioa daukan gizarte alorra eta ekonomia alorra isladatzen dira, baina gaurko ekitaldian ikusten dezuen bezala, Ogasunak ere fiskalidadetik bere ekarpena egiten du. Eta beste departamentuek, gobernantza departamentuak, kontratazioetatik ere bere ekarpena egin dezake.
Beraz, lehenengo ezaugarria proiektu estrategikoa eta transversalidadea zeharkakotasuna etxe barruan. Bigarrena, lurralde estrategi bada, bai? Azken finean, enpresen hizkuntzan hitz eginez, esango bagenuke bezala, lehenengo hortan proiektuen kudeaketa bat egiten ari gea. Bai? Transversalki, departamentu desberdinak egon arren, horizontalki kudeatzen dugu etxe barrutikan. Baina aldi berian, baita ere lurralde eragileekin batea garatzen duen estrategia da. Hau da, zer zentzu edukiko luke, enpresa batek produktu bat garatzia, bere IGIG edota bere bulego teknikotikan galdetu gabe, saltzailei edota galdetu gabe makina hori edota produktu hori produzitu behar dutenei zer bideragarritasun daukan honek, ez? Kasu honetan elkarrekin laneanen antzeko zerbait egin dugu. Alde batetikan ikusita zein dian behar ditugun departamentuko mila artean edota pieza nagusiak elkarrekin lanean, ondo ipini zenioten, ez dakit Maite zeinek ipini zion bere egunean izena, estrategiari, baina hortxe bertan esaten dan bezala elkarrekin lanean hirugarren sektoreko eragileek, eragile ekonomikoak eta eragile publikoak batzen gaituen estrategia da, bai? Azken finean, hiru pieza horiek falta, horietako beren bat falta baldin bazaigu estrategia ez dugu ondo itxiko. Bigarrena beraz, lurralde estrategia badala, ez dela aldundiaren estrategia bakarra. Hirugarren ezaugarria, lurralde osora hedatzen da, hau da, distribuzio kanala, produktu berri horrena, prototipo berri horrena, oso garatuta da, hau da, distribuzio aldetikan lortu nahi izan dana da oso lurralde orekatua ukitzia eta benetan ekimena kapilarizatzea eskualde guztietara. Bai? Realmente ikusten deguna da, matriuska efektu txiki bat eginez, hor aipatu dugun lurralde estrategi hori, hirugarren sektoreko eragile publiko eta eragile ekonomikoen arteko estruktura txiki hori guztietan, eskualde guztietan errepikatzen dela eta errepikatzen dezuela, bai? Kasu askotan. Beraz, distribuzio sare hori ere esango genuke lurralde oreka mantentzen du, ez? Eta laugarren ezaugarria, enpresai begira, bai? Hau politia izan leike, estrategia gustatu leike, baina realmente ez baldin bada oso bideratuta emaitzetara, oda zuen emaitza kontuetara, bai? La cuenta de resultados horretara, kasu hontan ere berdin-berdina da, ez liguke zertarako balioko. Politia izango litzake, baina emaitzak ez lituzke emango. Besteak beste, hainbat instrumento eta erramintan bidez garatzen dan elkarrekin lanean estrategi hori, zati askotan hor ikusten dezuen fase horiek konposatzen dute, bai? Pertsona horien aulena dauzkagun, gizartean dauzkagun, egoera aulenian dauden pertsona horien ahalduntze, motivazio, formakuntza tekniko eta laneratze prozesuak zuzenean, bai? Baina emaitza horiek esaten ditugunen, zer da atzian, bai? Galdetuko jasue, baina nola trasladatzen da. Eta hortze dazkatzu zifra batzuk, bai? Betire zifrak ipintzia ez da erraza izaten eta mugatzia eta emaitza zehatz bat finkatzia, baina horiek dia gaur egungo elkarrekin laneaneko emaitzak. 150 proiektu baina gehiago abian jarrita, 77 proiektu konkretuki dirulaguntza deialdietatik abiatuta, oda zuetako batzuk onuradun zeaten dirulaguntza onuradun horietatikan. Ikusten dezuen bezala, 4.200 pertsona ingurura, bai, dagoeneko ekimenak iritsi dira, zuzenian edota zeharka, 750 prestakuntza ekimen zehatz ibiluideak, gero praktiketan edota enpresetan amaitu dutenak, eta esan genezake hau neurtzeko zaila den arren, dagoeneko 2.600 bat pertsonen kanpo kontratazioa, edota kontratazio externa deitzen dana, bideratu dula estrategi honek bere hortan. Azkena aipatzen dana, eta badakizue baita ere, gizarteratze enpresen sustapena elkarrekin laneanen helburu nagusienetako bada, ulertuta gizarteratze enpresa horiek baliabide eta instrumento interesgarri diela baita ere kolektibo horientzako. Eta zifrak gehiago, bai? Langabeziaren tasak markatu nahi izan ditugu, eta hemen daukazue pixkat konparaketa bat egin deu, bai erkidegoarekin eta gure lurraldearen artean, eta 2017 hasi eta 2022 bitartean ikusten dezue zein izan den pixkat langabeziaren bilakaera hori, ez? Hor garbi-garbi, COVID-aren efektuaren arabera jeizten izan tasa hori gehitzen hasi da, bere pikuak eduki ditu, eta momentu hontan esan genezake tasaik
onenetakotan gaudela langabeziari dagokionez. Eguneko lehenengo hirulabeteko horren, 2022ko lehenengo hirulabetekoaren tasa eguneko 7 mugituko litzateke, eta ikusten duzue zikluan 6,9 zala onena justu pasaden urteko hirugarren hirulabetekoa. Baina honek ez du esan nahi, datu hauek onak diruditen arren eguneko 7 hortan pertsona daude, eguneko historiak daude, eta azken finean, zailena daukatenek orain ere zaila daukate. Beraz, elkarrekin lanean batipat horietara bideratuta dago, eta zifra hauek dia gogorarazteko, oraindikan eguneko 7 hortan, badagola kolektibo garrantzitsu bat, lanaren bitartez bizitzan lagundu diezaiak egunak. Onurak. Zer onura dazka enpresen ikuspuntutikan, hau oso ondo liteke, baina enpresen ikuspuntutikan zer onura ateako ditugu, eta gero Jokinek, Ogasuneko Foru Diputatuak, Maitenak aipatu duen bezala fiskalidadea buruz hitz egingo dugu, baina horretaz haratago nik beste 2 osagai ere mahai gainean ipiniko nizkizueke. Alde batetikan, enpresa askok dagoeneko lantzen aizeate, ODS edota garapen jasangarriaren inguruko helburu horiek lantzen aizeaten einean, responsabilidad sozial korporatiba edota ardura korporatibo horretan lurraldearekiko enpresek ere daukagun ardura horren barne, zati bat, ekarpen bat gehiago izan liteke, baina hori urrutik gelditzen banima zaigu ere askoz gauza praktiko batea etorriz, hemen ipini dizkizu dugu, azkenengo asteotan, atea dian, azkenengo oso berriak dira, ikusten dezuen bezala maiatzetik hasi, eta atea dian berriak dira, notiziak dira. Sektore askotan pertsonen beharra daukau. Eta realmente esaten egiga, elkarrekin laneanen aldiz, pertsona batzu dazkau, eta gaina pertsona hoiei formakuntza berezi bat, formakuntza zehatz bat, eta tutorizazio bat emateko aukera daukau. Beraz, badirudi hor, matxin edota aukera onbat sortu lehikela, ezta? Orduan, elkarrekin lanean, enpresen ikuspuntutikan, nik usteet merezi dula baita ere, ardura sozial horretatik aratago, edota gero, pizgarri bezala eukiko ditugun kenkari horietatik aratago, baita ere ikuspuntu honetatikan, entonces la cuenta de resultados, linea marra beltz bat izan bazan bezala, aukera bezala ikustea. Azken finean, elkarrekin lanean, ez da bakarrikan gizarteratze estrategi bat. Azken finean, elkarrekin lanean, lehiakortasun estrategi bat izan lehike. Enpresentzako lehiakortasun estrategi bat da. Eta horrek, esan nahi duna da, azken finean, bide hori danok eraikitzen dugun inean, arrakastatsuago izango dela estrategia bera, baina enpresak ere onura gehiago atea izango dizkio zuela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Unai. Komentatzen zenuen bezala, elkarrekin azkenean, estrategia partekatu bat da, eta bertan, garapen agentziak, eragileak, erakundeak, eta enpresak hartzen duzue parte. Lehenbiziko formakuntza edo lehenbiziko fase horretan, protagonista diren pertsonak izango ditugu orain, beraiek lagundu egiten dute 7 hori, ez da dila 7an geratu. Beraiek dira Patxi Arrazola, Marta Senz eta Luis Maioz. Txalo bero bat beraien zan mesedez. Egun hon, hiruoi. Jose Luis Maioz, nire ezkerrean dagoena, lanbideko arduraduna da Gipuzkoan. Patxi Arrazola ere hor dugu, Oarsoaldea Garapen Agentziako enplegu arduraduna, eta Marta Senz zabaltzen sartu laneratze eta gizarteratze erakundeko koordinatzaile orokorra. Egun hon, hiruoi. Marta, zurekin hasiko gara, iruditzen bazaizu. Gizartean desabantailan dauden pertsonei lagundu egiten diezu, ezta? Batez ere esan digun bezala, lehenbiziko fase horretan, formakuntza dela, orientazioa, alduntze prozesu horretan, prozesuko parte zarete. Pertsona horiek azaltzen direnean, edo zuengana jotzen dutenean, ze behar izaten dituzte? Gauza bat nahi dut esan, ni gaur nator naiz eta zabaltzenekoa izan, zargi moduan. Bai, zargi da plataforma bat edo elkarte bat, nun gauzen gizarte entidade pilo bat. Así que, gaur nator euren denon ahotsa hemen jartzeko hori bat. Zure galdera, bai, etorten
diezenien, denetariko jenti etorten da eta ora oso desberdinetan. Horregaitzik, martxan jartzen duguzen aktibitateak edo errekurtzoak edo danadalakoan, perfil bakotzak gauza desberdinak behar deuz. Unaiek aipatu duen moduan, elkarrekin lanean bebai azaltzen du alduntze prozesuak jartzen dezu martxan, formakuntza prozesuak, intermediazio prozesuak, gizarte enpresak eta bar. Hasi que pertsona bakotzari, segun zelako egoeran dauen, alako errekurtzoa jartzen dugu zen martxan. Denetariko pertsonak egoten diez, batzuk behar dabe bideo soluzea lanera heltzeko, baina heltzen diez, beti esaten dugun moduan, bazterkeria egoeran egotia bebai edo vulnerabilitate egoera horretan egotia, heltzen zara, baina irten bebai irteten zarela. Osea, horregaitzik guk egiten duguna da, errekurtso horiek martxan jarri, pertsona horiek ibilbide hori egiteko. Eta horretarako, denetariko ekintzak edo jartzen dugu zezen martxan. Batzu beharko dabe intentzidade gehiago, bebai bere prozesuetan, eta beste batzuk, intentzidade gitzi hau. Batzuk, horre 3 edo 4 gauza edo aktibitate jarrita irtengo diez lanera, eta beste batzuk, beste ibilbide bat beharko dabe. Eta horretarako, aldugu adibide moduan jarri, jartzen duguz denetariko zerbitzuak bat izaten diez, igual oinarriko kompetentziak edo zeharkako kompetentziak lantzekoak, alduntze prozesua perfil batzuetan, adibidez, migrantia diezen emakumeen kasuetan, bereziki prozesu oso espezifikoa jartzen diezen martxan, nun jabehar da zuz, bebai apoio edo laguntza desberdinak, eta beste batzuetan, bebai emakumeak izan da gizonezkoa edo denetarikoak, jartzen dozuz, beste prozesu horretan formakuntza prozesuak bebai, kasu honetan, elkarrekin lanean edo lanbideekin bebai, zegu azkenien politika jartzen dugu zen martxan, gara hemen aliatuak edo, konplizeak. Eta beste batzutan egiten duguna bebai, hor enpleguan hurbilenak dauzenarekiko, jartzen duguz martxan intermediazio bebai zerbitzuak, nun enpresetara juten gara, ikusi bebai zelako perfila behar dituen, eta guk horron ura diez bebai entidadeak ezagutzen duguzela pertsonak. Osea, eurekin egiten dugula lan. Hasi que hor ikusten badugu edo identifikatzen bada postu bat, alegintzen gara postu horretara bebai, gure entornoietako eta lanbideekin batera eta horrela, ikusi zelako perfilak aldiez jun, eta hori da gure lana, hor intermediazio horretan eta lanarekiko bebai egiten duguna, hor postua mantentzeko ez bakarrik sarrera hori ematia enpresara, bebai eskaintzen dugu akonpainamentuan pueston bertan bebai. Hau da, puesto, ez dakitz, beti emoten da, ez bakarri perfil honetan, ipentzetan du perfil guztizetan, amoldatzeko horrepe bat, hor bebai, egoten gara adi, dana ondo juteko, eta enpresarekin bebai hor harremanetan jarriz. Azkenen personalizazioa izan daiteke formakuntzatik, baina zuk diozuna, laneratze prozesu horretan ere personalizazio horrizo, egiten dituzue zuen ekimenak aurrera eraman. José Luis, desde el punto de vista de las demandas de empleo, ¿cómo ves la incorporación de esa estrategia a las demandas de las empresas? Bueno, lehenik eta behin eskerrak emanen nizkion Foru Aldundiari lanbideri jardunaldi honetan gonbitea luzatzeagatik. Respondiendo a tu pregunta, yo creo que en principio esa estrategia es fundamental porque al final es una estrategia coordinada, ¿no?, con todo lo que son las políticas activas de empleo que Lanbide desarrolla y que forman parte el cuerpo común y básico de la acción de los servicios públicos de empleo, ¿no? Estamos en un momento muy especial. Antes lo comentaba Unai en la exposición que ha realizado. Estamos en una situación de paro muy positiva, en el sentido de que tras la crisis de COVID ha habido una recuperación muy importante del empleo
y bueno, y tenemos que aprovechar ese momento de generación de oportunidades para acercar todo ese empleo que está generando a las personas que más dificultades tienen, colectivos vulnerables que de alguna manera no tienen un acceso al empleo tan fácil. Nosotros, evidentemente, trabajamos a diario con personas que necesitan, digamos, o que no necesitan, digamos, una intervención, un apoyo tan intenso, y hay otras personas que sí lo necesitan, y en ese sentido, con estrategias como la del Elkarrekin Lanean y con el apoyo de entidades, de agencias, entidades del tercer sector, lo que procuramos de alguna manera es identificar acciones concretas, compartidas, en esa nueva red que se quiere constituir en Euskadi a partir del Sistema Vasco de Empleo, que esperemos que la ley de futura del Sistema Vasco de Empleo defina, esa red vasca de agentes que permitan de alguna manera una interacción importante y exitosa, porque no tenemos que olvidar que al final estamos hablando de muchísimo dinero. Lanbide anualmente, pues solamente en convocatorias, programas e instrumentos vinculados a la mejora de la empleabilidad, dedica a nivel de Euskadi unos 250 millones. Todo eso puesto al servicio de los 3 territorios, y en concreto en el caso de Guipúzcoa también una cuantía importante para atajar el desempleo, que insisto, es un desempleo positivo, es un dato esperanzador. Somos el territorio en este momento, con los datos de mayo, que mejor cobertura a nivel de prestaciones tienen nuestros desempleados, en torno al 35%. Somos el territorio que más contratos indefinidos ha generado este mismo mes de mayo, con 29% del total de contratos, pero es evidente que tenemos mucho más que hacer y en ese sentido, pues todo lo que incorporemos de recursos complementarios de apoyo a la intervención que realizamos con nuestros demandantes, pues será bien recibido. Al fin y al cabo se trata de una inversión a medio y largo plazo, donde ambas partes ganan, ¿no? Es decir, es como que no hay trampa ni cartón. Zein dinamika erabiltzen dituzue zuen eskualdean, Patxi? Nola egiten duzue, nolabait guzti hau erakargarria egiteko enpresei, eta nola helarazten diozue informazio guzti hau? Bale, bueno, nik lehenik eta behin eskerra baita ere, Aldundiari, jardunaldietara gonbidatzeagatikan. Ni nire kasuan baita ere ez nator Oarsoalderen izenean, baizik eta Garapen Gipuzkoaren izenean, oda, Gipuzkoa mailan dauden Garapen agentzien izenean nator. Eta, bueno, pixkat zure galderari erantzunez, ez da erraza enpresak inklusio prozesuen parte edo partaide egitea, ez? Azkenean enpresak normala den bezala, beren eguneroko lan horretan dabiltza, eta, bueno, inklusioaren gaia hor dago, baina ez da beraientzako lehentasun bat, ez orduan. Nik ez daukat errezeta magikorik horretarako, baina bai, azkeneko urtetan izandako esperientziagatikan zenbait pintzelada edo zertzelada emango nituzke. Ez batetikan, iruditzen zait oso importantea dela enpresekin konfiantzazko harremanak sustatzea. Eta konfiantzazko harremanak sustatzeko ezinbestean enpresetara joatea, enpresen errealitatea ezagutzea, eta beraiekin batera dauzkaten proiektu, behar eta bestelakoak ezagutzea. Azken finean, beraien beharrak ezagututa iruditzen zait guztien aldetikan enplegu eta inklusio programak diseinatzeko modurik eraginkorrena edo egokilena hori izango litzatekeela. Gero bestetik baita ere iruditzen zait personak akonpainatzen ditugun bezala enpresa bida ere akonpainatu egin behar direla. Gure lana ez da bukatzen personekin interbentzio bat landu, enpresan txertatu eta jazta. Ez nik uste dut Marta komentatzen zuen bezala ezinbestekoa dela persona bat, egoera zaurgarrian dauden persona bat, enpresa batean txertatzen dugunean, lanpostuan akonpainamendu horiek egiteko bideak topatzea. Guri zenbaitetan enpresak gurekin kontaktuan jartzen dira, duela urte bete txertatu genuen persona batekin arazoak dauzkatela, ez dakit, persona beste egoera batean dago momentu honetan, eta gugana jo izan dute, nolabait laguntzeko personari eta baita ere enpresari egoera hori bideratzen. Orduan, oso garrantzitsua iruditzen zait, esan bezala, konfiantzazko harremanak sustatzea, eta baita ere lanpostuan jarraipen horiek egitea. Oso garrantzitsua egiten zait baita ere, egiten den lan honen bisibilizazio bat egitea,
gaurko jardunaldia bezala, ez? Iruditzen zait, enpresak beren testigantza emateko espazioak sortzea, eta baita ere, inklusio prozesuetan parte hartu duten personen testigantzak zabaltzea gizarteari eta enpresei ezinbestekoa dela, ez? Nola ez, kontratazio diru laguntzak, nola ez baita ere, agian ez dakit, enpresa arduratsuen premio moduko batzuk ezartzea baita ere, iruditzen zait, ideia politia izan litekeela. Eta, bueno, azken finean, esan bezala, ez dago, ez zait iruditzen errezeta magiko bat dagoenik, baina iruditzen zait egiteko asko dagoela, oroar, enplegu sistema publikoen aldetik, eta baita ere, enplegu sistema publikoaren ekosistema horretan lan egiten dugun agenteen aldetik. Bitartekaritza hori ere oso garrantzitsua da, ez? Bi aldetara zuzendua. Ze azkenean inklusioaz ari gara eta ez bakarrik integrazioaz. Inklusio azkenen bi aldeak aintzat hartzen dituelako, eta hori oso garrantzitsua da, eta elkarrekin hori egin nahi du, ez da? Plan honek, ez dela plan huts bat, baizik eta haratago goaz. Gero izango ditugu baita protagonistak, hau da enpresak bai, protagonistetako batzuk, enpresak izango ditugu hemen, solasaldian, baino zuek galdetu nahiko nizueke, zer eskatzen dute enpresek gehiago? Formakuntza, akaso tutorizazio gehiago, ze behar dituzte baita enpresek, akaso orain arte ez identifikatu dituztenak? Edo zeinek, erantzun dezakezue. Bueno, guk enpresetara joten garenean identifikatzen duguna dira, azkenian oferta bat jarri eta nola antolatu edo nola kudeatu, ez da, igual zelako pertsonak dauzen prest lanpostu horretara juteko, ez da. Bai azken urtetan bai askatzen da bena, izaten da oferta demanda hori betetzea bai, ez da. Ze enpresak batzik esan duen moduan bai, bere egunerokotasun horretan dau, ez da. Eta nahi deu bai, claro, gauzak arinak izan. Así que, bueno, guk gure partetik hori egiten dugu, ez da, bideratu pertsonak, eta gero, bai eskaini, lehen aipatu dugun zerbitzu horiek, akonpainamenturako zerbitzu horiek. Baina bai, agertzen diez beste eskaera batzuk, adibidez, azken urte askotan daramaguz bai hemen migrante prozesuekin, regularizazio prozesuekin, eta hori oso erronka zuzena da denontzako, ez da, gizarte osorako, eta hor bai prozesuak ematen diezela oso luzea diezenak, oso komplexuak, naiz eta nahi batzutan ezin da, eta, bai hor, aholkularitza bai, ez da, nola egin, nora jun, zer eskatu, eta horrelako gauza puntuala bai eskatzen diez. Baina gehiago behar da bena, kasi ez da eskatzen, guk mugitzen garen perfiletan bai, egiten dut berba, bai, baina gauza teknikoak importantia da ez, formakuntza bat eukitzea importantia da, baina konfiantzako patxizai aipatu den, ez da, sortzen denian, nahi dabe pertsona bat, zeharkako kompetentzia horiek dekoienak, horrek diez importantienak, ez da, ardura, jaskatzen diez, kompetentzia horiek bestia, baino bestiak, bai, lan egiteko, ez da, baina gehiago mugitzen diez esparru horietan, ez da, eta, guk alegintzen gara, erantzun bat emoten horretan. Zuen ustez, José Luis, Patxi? Bueno, yo por mi parte, es cierto lo que decía Marta, que hoy en día la palabra clave que definiría un poco la petición de las empresas son competencias, ¿no? Y hay sectores donde efectivamente, además de eso, se ha unido la necesidad de personal, el número de personas que de alguna manera identifican ese sector como un sector de oportunidad, como un sector atractivo para trabajar, pues porque hoy en día nosotros tenemos claro que está cambiando un poco el péndulo del equilibrio que antes existía en el mercado de trabajo. Creemos que ahora no tanto los trabajadores compiten entre ellos como los sectores económicos compiten entre ellos, ¿no? Y en sectores de crisis, cuando se producen crisis por el motivo que sea, hay sectores que se ven más beneficiados o no tienen esa merma de profesionales, pero en otras ocasiones, como puede ser este de recuperación, los llamados sectores refugio efectivamente
tienen más dificultades, pues porque la gente al final pues, identifica nuevas oportunidades de empleo y demás. Entonces los sectores tienen que ser muy conscientes que si quieren de alguna manera conservar el factor mano de obra, el factor del trabajador, que es uno de los activos principales que cualquier empresa precisa, tiene que establecerse como sector pues, estrategias que hagan a ese propio sector atractivo a la hora de captar profesionales, sean de una tipología o de otra, sean de un perfil más alto o de un perfil más bajo, pero en cualquier caso tienen que hacerlos el sector atractivo, ¿no? Y creemos que de alguna manera, con la tasa de empleo que tenemos en Guipúzcoa, de un 55%, que no olvidemos que es 2 puntos por debajo de la tasa de empleo si hacemos la comparativa del primer trimestre del 2021, es decir, no tenemos tantos profesionales en el territorio a los que acceder y tenemos que trabajar con los que tenemos y tenemos que acercar la mayor parte de personas posibles al mercado, teniendo en cuenta y aprovechando este momento de pujanza en el que estamos y haciendo que el empleo, como factor de inclusivo fundamental, llegue a las personas que más lo necesitan y también, desde luego, como una estrategia también, como un principio básico de que esa igualdad de oportunidades y ese acceso, digamos, a esa situación de bonanza también llegue a todo el mundo, ¿no? Sí, porque hablamos además de sectores tremendamente importantes, es decir, son vitales. Estamos hablando de los cuidados, estamos hablando de la hostelería, estamos hablando de la construcción, ¿no? Hablamos realmente de sectores que son la base también de que la sociedad siga en esa bonanza, se pueda mantener y podamos asegurar también el acceso, todos y todas, en el territorio a los derechos que a día de hoy ya tenemos conquistados, ¿no? Patxi, azkeneko ekarpen bat egin nahiko zenuke honen inguruan? Bueno, nik gure eskualdean 3.600 langabe dauzkagu, eta 3.600 horietatik okerez banago 2.600 inguru kualifikazio bajuko pertsonak dira. Kualifikazio maila oso lotua dago langabeziarekin. Hala ere, Marta komentatzen zuen bezala, enpresek lanpostu batzuetarako behar dutela prestakuntza maila espezifiko bat, batez ere, ez dakit ez, espezializazio eskatzen duten lanpostuetan, baina gehien nik uste baloratzen dutena da personaren zeharkako gaitasun edo soft skill horiek personak gogoa azaltzea, motivazioa azaltzea, zen nik uste dut enpresok, gure enpresa bat gara, ez? Persona batek gogoa baldin badauka eta kualifikazio maila hori ez izan da ere edo guztia ez menperatua edo esperientzia ez badu ere, gogoa duen persona horrek gero ikasten du. Eta nik uste dut hori dela organizazio guztiek gehien baloratzen dugun gaia, ez? Bai. Orain arte soft skill, deitzen zaio oraindik, orain core skill deitzen diote, hau da, erdigunean dauden, azkenean gaitasunak direlako, eta, plan honek, esan bezala hori ditu baita, erdigunean pertsonak daudelako, eta hori ere, plazaratu behar dugu, edo bintzet enpresetara ere helarazi. Mila esker, hiruoi, eta segi horrelako lan itzela egiten. Menementan, mila esker, Gipuzkoar guztion partez. Txalo bero bat bera jentzat. Eta protagonistak jakina badira ere, plan honetan sartu eta formakuntza alduntzea, eta, 3 fasetako plan honi jarraiki egiten duten bidelagunak. Beraz, ikus dezagun orain bideo batekin euren esperientzia. Hacemos muchas cosas, aprendemos castellano, costura, matemáticas. No importa que si yo soy de África o soy de América Latina, el más importante es la persona, cómo funciona. A todas las chicas y chicos que vienen es lo primero que les digo. Lo bueno aprendido nunca se olvida. Yo me llamo Sor.
Tengo 29 años. Vine de Marruecos directo a Soraloce. Llevo aquí en Soraloce 11 años. Aquí la gente es buena, te trata bien, te habla bien, te respeta. Con este proyecto nos ayudó para saber cómo apuntar en cursos, en ofertas de trabajo. Primero tengo que aprender más idioma. Sí, me gusta mucho. Sí, me siento bien aquí, sí, venir aquí todos los días. Tenemos una relación muy buena con toda la gente, aunque somos de diferentes países. Pero llevamos bien entre todas. Tenía el idioma un poco bajo, sí, no sabía hablar bien. Pero cuando empecé a venir aquí me aprendí más. Mi hija opina que vengo aquí en este proyecto bien, me dijo que tienes que salir de la rutina de casa, que juntar con las otras madres para aprender castellano, matemáticas, informática. Sí, está orgullosa, sí, de mí. Sí, me gusta. Sí. Espero del futuro aprender más castellano, hacer cursos para buscar trabajos. Y quiero seguir en costura para aprender más, para luego trabajar en costura. Yo soy Aicha Nadif Ahmed. Soy de África y llevo viviendo en Mondragón, Arrasate, desde el 2013. Una amiga, estuvimos hablando y ella vive aquí y me dijo, Aicha, vete aquí, que estoy aquí 2 años, puedes integrarte rápido. Es mi pueblo. Lo quiero de verdad como si fuera mi tierra natal. Me hablo muy bien de la zona. Hay trabajo, pero debes que prepararte. Hay que tener una formación, no imaginas que tú vas a tener cualquier trabajo, no. Hay que tener mucha formación de la calidad del producto, cómo presentarlo. Y hay que imaginar lo que el cliente quiere y más. Hay cosas que yo lo hacía en mi casa y creía que está bien. Y aquí con el profesor, totalmente mal. Hijo, le encanta. Mamá, ¿qué has hecho hoy? Y hoy hemos hecho pescado, pollo, no sé qué, esto. Y entonces mañana probamos esto, Le gusta que yo aprendo. ¿Y cuándo vas a tener un trabajo, mamá? ¿Cuándo? Vete a buscar ahora trabajo, que tú sabes. Cuando escucho de mi hijo cosas bonitas, yo me animo más y muy feliz.
Hay personas que quieren trabajar y tienen la capacidad de trabajar. Y yo quiero demostrarlo. Me llamo Merche, vivo en la zona de Pasaya, en Trincherpe, tengo 2 hijos y voy a hacer 50 años. Yo dejo de trabajar con 26 años cuando empiezo a formar una familia. Cuando me separo, a los 41, y claro, la carga es más importante, es cuando entro en Badia Berri. Me hicieron sentir que no servía, que solo servía para una cosa, para ser ama de casa. He demostrado que no, que sirvo para algo más. Yo venía a trabajar con mucha ilusión, con muchos miedos también. Mi casa era mi cárcel. Entonces yo venía aquí a Badia Berri y me desconectaba. Que a mí en sí me ayudaron mis compañeras a ver que yo solo vivía para mis hijos, mi casa. O sea, yo solo lloraba. Y hubo una compañera que me dijo que espabila, que hay mundo y servimos. Entonces es complicado porque tienes que venir a trabajar. Estás mal, porque yo estaba recién separada. El cole que te llama, que tu hijo, que tienes que venir. Luego, bueno, los hijos van creciendo y entonces, pues bueno, vas viendo que puedes llegar. Entonces, en el momento que te suben a la oficina y te dicen, Merche, tiene la posibilidad de que te quedes de responsable y que puedas guiar a otras trabajadoras, se me pone la piel de gallina. Puedo hacer lo que han hecho conmigo. Yo quiero que otras mujeres puedan ser ayudadas como me ayudaron a mí. Lo bueno aprendido nunca se olvida. Ikusten duzue aurrez aurre kontatzen denean, beste itxura bat hartzen du guztionek, pertsonak eta beuren historia eta bizipenak gerturatzen ditugunean. Behin eta berriz, aipatzen ari gara gaur goizean, enpresek duzuen estrategia honetan, elkarrekin lanean estrategia honetan duzuen garrantziaz eta ardura ere sozialaz, ezta? Azkenean enplegu duinak sortu nahi ditugulako. Eta horretarako gaur, gure lurraldeko 3 enpresetako ordezkariak gonbidatu ditugu gurera. Beraiek Ane Luengo, Javier Etxarri eta Udane Michelena dira. Txalo bero bat beraientzat mesedez. Egun on, hiruoi. Ane Luengo Bexen medikalen lan egiten duzu, ez da, Gero handugu Udane Michelena, Egalaketik datorrena, eta Javier Etxarri Orialketik, eraikuntzarloko enpresa batetik. Bueno, zuetaz ari gara, behin eta berriz ere hizketan, baina zein da zuen esperientzia? Zuen kasu bakoitzean, ze kasu konkretu daukezue zuen enpresetan, eta nolako bizipena izaten ari da, adibidez Udane? Gu Egalakirol zentroan batu ginen batzen proiektura,
eta bertan jazen bat ekintza egin ditugu. Horietako bat izan zen gazte talde bat uki genuen gurean, eta gure lan taldea erakutsi genien, enpresa barruan ze departamentu genitun, eta batez ere, zuzendu genuen pixka bat, bisita hori eta enpresarekiko gertutasun hori hitz egiten ze motatako formakuntzak genituen, gure lantaldearen barruan, eta ze aukera zezkaten beraiek ere etorkizuneko formakuntza bat edo aukeratzeko. Eta gero ere horietako batzuk ez zeuden momentu horretan, ez zekitela zer ikasi eta zer ez, orduan asko hitzen genien ere kirolaren munduan zeuden lan aukerenetatik, lan aukeren inguruan, eta beste batzuk bazuten formakuntza bat edo formakuntza batean zeuden. Orduan hitz egin genuen ere, etorkizun batean gurean praktikak egiteko aukera ere bazegoela, gure filosofia eta gure baloreetako bat ere inklusioa da, gure enpresan ematen den prozesua da, orduan guretzat ere lan mundura inklusio hori zabaltzea garrantzitsua da. Eta horrekin bat egin genuen batzenen harrera enpresa bezala. Zuek, Javier adibidez? Gu aurrena ez gehazea konstrukzio arlokoa baizik eta zerbitzuak kontua da gure. Gure bezerua diala gehienetan konstrukzio arlokoak. Ze basate hori guk hartze egun jendia normalian mantenimendurako jendia dalako. Guazik ginen 2017ko udaran, 2 pertsona etorri zian, gurena praktikaldia eta. Udaran, udara aia oso antzian, praktikaldia oso luzi izan zen, eta haietako bitjei eskaini genien lanian gehatzea gurekin, guztuan ginealako. Batetik zeon, zaurgarri mota bat, zala adin kontuagatik eta pixat baztertzena izan pertsona bat. Azkenean 2008ko krisiak harrapatu zion, geho ezin izan zuen ondo sartu, erabaki txarren bat hartu zuen, eta 10 urte beranduo, ila 50 urtekin lanik gabe zion. Eta guretzat oso lan gilona izan zen, da gehiago gintzen. Ordutik aurrera urtero errepikatu izan dugu, eta 2017an beste zaurgarri mota bat etorri izan, Afrikatik etorritako beste mutil bat, adinean aurrea zijoana, eta askozekin gaina. Eta gurekin, horren egunean erabaki genuen, gurekin jauko zala, beak ala nahi baldin bazun. Praktikalik bukatu eta horren egunean lanian. Eta ordutik urtero errepikatzen, eta oso guztua gaude. Momentu honetan 5-6 langileko dugu programan bitartez etorri dianak, iritsi dianak enpresara. Ze ona hori entzutea. Zu komentatzen zenuela gainea ez, batzuk agian formakuntzari gabe datoz, baina beste batzuk asko dakite jada, hori ere ematen da. Ane, zuen kasuan? Gu oain dela hilabete batzuk emaktibakin hasi ginen elkarlanen, nerea jarri zen nire lankideakin harremanetan, eta komentatu zigun pixkat proiektua eta programa zertan datzan, eta interesgarria iruditu zitzaigun. Aparte, momentu hortan geuden gu enpresan berdintasun batzorde bat eraikitzen, eta esan genuen, ze momentu polita, ez? Olako proiektu baten elkarlanen hasteko. Orduan nereak pixkat esplikatu zigun, ze konpromezu maila desberdinak zeuden, guk barne analizia bat genuen enpresan, esan genuen, ze puntutan gaude, zer gaude prest eskaintzeko, ez? Eta hausnarketa hori da gero, pentsatu genuen behaien gana jutea, proiektu edo programa ontako emakumekin egotea, azaldu genuen pixkat zertzan Bexen Medical, ez? Gure enpresa aurkeztu genuen, eta gero ingenuen formakuntza sesio txiki bat, eta azaldu genuen nola kurrikulum bat erakargarria, nola orientatu, nola potentziatu, ez, kurrikulumak, eta hoxe, eta gero ere bai esplikatu genuen nola funtzionatzen gure web horriak, eta gure lan poltsa erakutsi genien bai, kurrikuluma jaso genitun, eta oain dela hilabete batzuk gure enpresan produkzio arlonez, lan eskaintza bat irikia, eta behaiekin harremanetan jarri ginen, elkarrizketa batzuk genitun emakume hauekin,
eta hoitako bat, orain dela gutxi gure plantilla inkorporatua, eta egia esan, oso ondo, ikustea, nire ustez igual, ez dira oso perfil kualifikatuk, ez, ikasketa aldetikan eta nahiko maila bajua daukate, baina daukate gauza bat oso importantea eta guk asko baloratu duna, dela jarrera hori, ez, gogo hilan naiteko, eta azkenen horrekin gatu gara. Bai, jarrera, gogoa, eta erresilientzia. Ze agian, gaitasun aldetik batzutan badituzte, beste batzutan ez, baina gogoa dagoenean, dena eskura izan dezakezu, aukera izanik. Beldurrik, erreparorik, zalantzarik izan zenuten hasiera batean, edo garbi zenuten ez, aukera eder badela, zuentzako baita enpresa bezala? Guk ez, garbi genekan jendia bergenula eta nungoa dan, ze adindakan, o ze azalkolore, edo ze jainkoi izatzeion. Nahi ez zait importa egitesan pertsona bada, eta laneako pres baldin bada, eta gogua baldin baka, zait, bate bildurrik ez. Hala behar luke. Bai, gure kasua bai. Zuek? Bai, nik bintzat gure partetik bai ez da zailtasunik edo trabaik egon, eta alderdi hortatik zuk esatezuna pixka, berdintzaigu zein dan zure historian, nondik zatu zen, gogoa, iniziatiba daun bitarten, aurrea ez. Gu ere behaien antzeko moduan. Beldurra ez, igual, helburu guztiak ez betetzeko beldurra edo hori ere gertatu daiteke, baina printzipioz ez, behiago gutxi badaude eta gu ere beldurrik ez. Pentsatzen dut baita ere, laguntzaileak ere badituzuela, nolabait ez, tutoretzak direla, formakuntzak, horrek ere bermatzen dizuela, ez, lasaitasun hori edukitzeko jarrera hori ez da, azkenean esaten duzu, badakit, pertsona espezializatuak ere hor daudela, guri laguntzeko eta berei laguntzeko ere. Bai, guk hortan patxin taldiakin da basoldeako gehienakin bintzat harreman iztua dakau eta konfiantzasua dakau. Eta hori, bakigu behin norbait etorri eta praktikak egitea, eta zerbait gaizkiatea eta jekin hitz egin eta konponduko genukela. Eukidezue noiz baitola zerbait konkretuki esaten dezuela, egoera honetan aurkitu ginen eta bitartekaritza bidez edo kanpotik helarazitako laguntzarei esker, errex egin genuen aurrera. Gure kasunez behintzat. Guk egia da enpresan iteula akompainamientos, ez? Proiektu bat, ez? Eta lankide guztikin eotegea hilabetero edo pixka galdetzeko zen muzaden behin lanpostun, eta hola, eta adibidez emakume hauek, ez? Emaktibatik etorri diana gurera baitare jarraipen egin diou, eta nereakin adibidez elkar hizketan egon geha, jarraipen bat indeu, eta alderdi hortatik egia esan oso ondo. Gurean ere, adibidez, etorkizunari begira ez, lehenengo kontaktua ondoren eta bai enpresan departamentu ezberdinak ikusi ondoren eta etorkizunean ze aukera zuen azaldu ondoren, egia da beraiekin harremanetan jarrita bai plazaratu zen, etorkizunean hemen praktikak egiteko edo etorkizunean lan bat ze formakuntza beharko dute edo zer da zuentzat garrantzitsua, beraiek ere hori helarazteko gazteei jakiteko, zer den eskatzen duguna eta ja hasiera batetik edo formakuntza hori joateko irabazten. Zuek era pertsonalean eta profesionalean, edo zuen taldeek, zuen enpresa barruan, zer ikasi duzue esperientzia honetaz edo zer ikasten ari zarete? Haze galdera, Bai. Karo, beti bestei ez, formakuntza eman baino, norberak enpresak ere asko jasotzen duzue, ez da, onura asko dituzue. Nik batez gaztiak aldagelan ikasteuena, ez. Azkenean, haiek ikusteu asko sufritun jendia, bai oso urrutitik etorri alako, edo beste kultura dakalako, edo eta hemen garai txartxarretan ondo pasatzen jendia ezagutu, eta horrek epixat situ hau ite gaitu danak, ez. Ez da berdina, 20 urtekin lanian hasi, dana hemen bizita, eta dana errexeukita lanian hastean, bateko gauza normala gala. Baina gero beste pertsoneak eta ikuste dituenean nik uste ikasteko asko balio diela eta pertsonalkire lagundu iteiela. Eta danoi laguntze gaitu, ikustiak zenbat kostatzen zaion batei, papelitoa lortzia, umiak eskola eramateko bestiai,
zenbat kostau izan zaion, jura bandera aitea hori ere, gauza oso berezi batzuk, segitunak ezagutzen da, asko ikasten. Niko esango nuke ere bai, ez, pizkia da pertsona bezala irabazten dezuna eta aportatzen dezuna bata besteari, ez? Eta askotan ere, guretzat oso importantea da, askotan sozializazioa eta denen artean laguntasun hori sortzea enpresa bezala ere, eta hori ere garrantzitsua da, eta laguntzea ere esparru eroso bat sortzen. Eta gero ere bai azkenen perfil desberdinetako pertsona eukitzeak enpresan ez, batzuk alde batetik datozte, herrialde desberdinetatikan, beste batzuk igual bizi osoa egon dia bideon ikusi duen bezala ez, emakume asko etxen lanen, umek zaintzen, etxeko lanak iten, da gero lanen hasi nahi du ez. Olako jendeare bai eukitzea enpresan iruditzen zait oso aberasgarria dela, eta hori ikasi duguk, bai ez, perfil mota eta bizipen askotako jendea eukitzea ingurunde aberasgarria dela. Baiz, askotan gure realitatean aintzat ematen ditugu gauza asko, beste askorentzat, segun, ez, munduko ze tokitan jaiotzen diren, bermatu ezin direnak, ez? Eta agian plantilla baten izatea horrelako pertsonak, horrelako eskarmentua dutenak bizitzan, zuk zeniona baita Javi, ez? Beste taldea guztia ere, sendotu egiten du, norbera ere konstiente dalako baduena ere, ez? Askotan, pentsatzen du lago, eskubide badala betirako dena, eta ezkea konstiente, duela ez asko agian ditugun gauzak ez zirela errealak. Askotan hori, ez, batzutan asko esaten den empatia hitza, horrelako ekintzekin eta bai laguntzen da hori garatzen eta bizitzen. Era erreal batean, ez da, ez postitak jarriz baizik eta bizituz eta elkar hartu emanez. Bukatzen juteko, zer esango zeniokete, enpresei, zuek egin duzuen esperientzia honetara animatzeko? Ez jartzeko trabaik, ez, estereotipok eta alde batea uzteko, eta pixkat kondutan eukita enpresa nolakoa dan, ze puntutan daun, ez, ze proiektutan daun, pentsature bai olako programak eta entitatek eta interesgarrik izatea dukeala pixkat, ez, enpresakin batea lan itxeko. Ze gauza sakonak galdetzen ditudan, Zolakotan, beharren bat da honean lanpostu aldetiko, bildurri gabe jotzeko agentzi ezberdineta. Tokiko agentzita jotzeko eta probatzeko. Eta aukera hortxe dagoela, eskuragarri dagoela, ez zaudela bakarrik ez da bide hau egiteko, ez? Batzutan horrek igual zalantza sortu dezakelako. Hori esango nuke, guretzat adibidez, honek ekarri diguna beti gauza positiboak izan dira, esperientzia berriak, beste sensazio batzuk, eta egia da beti dakazula hor laguntza bat edo zertarako ez, bide lagun dena, orduan aurrea eta animo. Mila esker, honen parte izateagatik, azkenean lehenago komentatzen genuen, zuek gabe hau posible litzatekelako izango, zuen esperientziak zuentzat naturaltasun osoz hartzen dituzue, espero dugu hemendik aurrera beste enpresa askok ere horrela, ez, berea baita ulertzea, azkenean lurralde guztirako onuragarri izango baita. Mila esker eta eskuminak eman hor lanean dauzkazuen guztioi. Mila esker, txalo berbat bere jantzak. Aipatzen ari ginen, elkarrekin lanean, onura sozialak badituela, baino ekonomikoak ere baditu, hori garrantzitsua da. Kontratatutako pertsona bakoitzeko enpresaek hobari fiskalak izaten dituzte. Eta honen inguruan gehiago sakontzeko, Jokin Perona dugu Gipuzkoako Foru Aldundiko Ogasun eta Finantza diputatua. Txalo. Egunon, Jokin. Egunon. Galdera bat bota behar dizut. Hotzatik jetxi baino lehenago. Kontratazioak egiten dituzten enpresentzako, Foru Aldunditik zeintzuk dira sustatzen dituzuen neurriak? Hortxe? Bueno, Aldun Nagusi, diputatuak, unai lagunak, ezagunak eta ez ezagunak, danoi egunon eta ongi etorri. Hasi baino leheno, bai, entzuten
entzun ditugun testigantzak burura ekarri dit elkarrekin proiektuan benetan oinarri nagusiena zer dan. Eta da, nire ustez behintzat, baloretan oinarritutako proiektu bat. Gipuzkoa eredu bat baloretan oinarrituta. Udan esaten zenun pixkat esfortzua, pixkat danok aberasgarria dela esperientzi berriak, kulturalki ere zaldaketa daukan. Mertxe entzuten duen garaian duintasuna etorri zait burura, berak aipatu du, lan mundura. Ezertako gai ez naiz, kartzela baten egon eta bapaten ikusi dut balio detela, eta benetan zerbait gehiago egin dezakela. Orduan, hori posible izan da, etorkizunera ikiz estrategiaren barrenean, bi esparru nagusi identifikatuta, alde batetik kolaborazio publiko-pribatuan sinisten dugulako benetan, eta esperimentazioan. Hau da, zergatik ez, ambizioz jokatu eta ekimen berriak abian jarri. Eta bi zutabe nagusi horiek, baita ere zergatik ez, Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategiaren barrenean, Ogasun eta Finantza Departamentuan baita ere badira gure zutabe nagusiak. Izan ere, guk ez dakigu dana eta guk ilusioz, ilusioa aipatu da, eta gogoz, ikasteko gaude baita ere, eta espiritori badaukagu gure departamentuan, eta hortarako gerturatu egin behar dugu, benetan zer gertatzen ari den gizartean. Eta beste alde batetik, ikusten ditugu neurriak benetan baliogarriak izan daitezkeena, indarren jarri eta etengabeko hobekuntza hortan jarraipen bat egin. Bi zutabe horiek argi edukita, esperimentazio horretan, guk bai zerga desberdinetan, bai sozietaten zergan edo pertsona fisikoen erretanen gaineko zergan, hainbat pizgarri eta hainbat laguntza ditugu. Argi dago, onaiek aipatu den bezala, aldundiak duen beste instrumento edo tresna edo aldagai nagusi bat, aurrekontuak ematen duen indarra daukagula, baina baita ere, ekonomia itunak ahalbidetzen gaituen fiskaliaderen eskumena. Zentzu horretan, gure partetik behintzat, gaur egokiena iruditu zaigun neurria adieraztea, izan da, sozietate zergan dugun enplegua sortzagarriko kenkariaren gai aipatzea. Eta gainera, esan behar dut, esperimentazio hortan eta hobekuntza hortan, oso neurri berria dela izan ere, lehengo martxoan, 2022ko martxoan, Gipuzkoako Batzar Nagusiek onartu zuten neurri hau izan ere, azkenengo urte hauetan, denok dakizuenez, gutxiengo soldatak ere igoera nabarmena eduki du, eta zentzu hortan, iruditu zaigu gure arautegi aurrekoa, pixka bat zaharkiturik geratu zitzaigula, eta horren ondorioz, hobekuntza batzuk txertatzen saiatu gara, eta etorkizunera ikusiko dugu benetan, asmatu dugun edo ez, baina hor, adi egon beharko dugu, etorkizuneko hobekuntzak ere txertatzeko bere kasuan. Hau da, laurpen xume bat, araua sakonagoa da eta baditu baldintza gehiago, baina hemen saiatu gara pixka bat aldagai nagusienak adierazten. Kenkari orokorrak, kenkari indartua. Kenkari indartua, pixka bat hemen hitz egiten ari garen kolektibo hauentzako, lan merkaturatzeko hortan zailtasun batzuk dituzten kolektiboak, eta gero aipatuko ditut batzuk zein diren, borrituzue aldagai nagusienak. Aurreko araudian, 5.000 euroko kenkaria 7.000 eurora igo dugu kenkario orokorrean, eta 10.000 euroko kenkaria 14.000 kenkari indartuan. Beraz, gutxiengo soldata horren igoeraren esfortzua osotasun batean jarduera ekonomikoek jasan beharrean, iruditu zaigu egokia, kolaborazio hortan esfortzu hori partekatua izan dadin arlo publikoaren gatik eta arlo pribatuaren gatik. Azken finean, lan kontratu mugagabe izan behar da, jardunaldi osokoa ez da beharrezkoa izatea, jardunaldi partziala aldin bada horrek esan nahi du, kenkaria euneko izan beharren, portzentaje hortan izango litzatekela, baina bai izan behar du lan kontratu mugagabea. Gutxieneko soldata baino, soldata duin hori bilatzeko helburuarekin, euneko 70 gehiagoko izan beharko luke soldatak, gero ikusiko dugu sekupurutan geratuko litzateken, eta lanpostua 3 urtez mantendu beharko litzateke. Horiek dira gai nagusienak. Eta zein izango lirateke pertsona horiek posible izango luketenak aplikatzeko kontratatzen dituzten enpresekiko. Bai esan behar dut, Foru araua onartu izanek, reglamentu bidez garatu behar dugula, eta pentsatzen ari garen esparruak hauek direla. Ez dago onartuta, aurrekari bezala gaur hemen aipatzen ditugu, baina horrengo hilabetetan onartua izango da. Epeluzeko langabeak, izan alde batetikan, hor badakizue dagoela 30 urte baino gutxiago direnak eta 45 urte baino gehiago direnak, baldintza batzuekin, familia monoparentalak edo aitak direnak, genero indarkeria jasan dutenak,
diru-sarrera bermatzeko errentan zeduenak eta lanmundura sartzen direnak, eta inserzio enpresa batean, beste inserzio prozesu baten sartzen direnak, eta adibideren bat bideoan ikusi dugu. Adibidetxo bat jarriko dugu, ulertzeko zertaz hitz egiten ari garen. Hemen daukagu Sara, insertzio enpresa batean formakutza egin duena, eta lan mundu eratze hortan enplegu bat lortu duena. Lehen ikusi duzuen bezala, soldatak izan behar du, gutxiengo soldataren 170.000, 1.000 euro, 14 paga, 14.000 bider bat koma zazpi, 23.000 eta 800 soldata izan beharko luke. Mugagabea, eta lanaldi osoan ere aipamena egin dizuet nola izango litzatekeen. Enpresa horrek kontratatuko balu eta hazkunde bat izango balu bere langile kopuruan zentzu honetan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren partetik aurreneko urte hortan izango luke 14.000 euroko kenkaria. Kenkaria binarioa da. Hau da, soldata izango balitz 23.000 euroko adibidez, kenkaria izango luke 0. 23.000 eta 800 izango balu, kenkaria izango litzateke 14.000. Beraz, enpresarentzako kostu aurreneko urte horretan, 9.000 eta 800 eurokoa izango litzateke. Esan dudan bezala, orain dela 3 hilabete onartutako araua da, gure espiritua beti da hobekuntza hortan, bai neurriak jarri eta gero aztertu benetan betetzen ari den gure helburuak edo ez, eta hobekuntzarik ezarri beharko baliz, hurrengo urteetan noski hobetzen joan. Beraz, amaitzeko, nik bai esango nukena da, Ahaldun Nagusiak adieraziko dizuet ondoren, baina Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta bereziki, Ogasun eta Finantza Departamentuaren prestutasuna hobetzeko. Unaiek aipatu du, 7% langabezia daukagula, egia da estatu mailan daukagun langabezik txikiena dela, baina Europara begiratzen baldin badegu, bataz bestekoan gaude. Beraz, hor dauzkagu 30.000 pertsona, duintasun bila, eta guk arlo publikotik kolaboratzen ahalik eta gehien zuekin eta baita ere esperimentazio hortan hobekuntza etengabean oinarrituz, gure helburua da ahalik eta pertsona gehien merkaturatzea, duintasun hori irabazi dezatela, balorioetan benetan baliogarria senti daitezela, eta horrek era egin batean egingo dena da ekonomia indartu, ekonomia indartsu bat balin badaukagu ongizate maila mantentzeko edo hobetzeko ambizio hori eduki dezakegu, beti apaltasunetik, baina ambizioz jokatu behar dugu, eta horrek beteko luke gu daukagun helburu nagusiena diputatu nagusiak zuzentzen ez badi bintzat, eta da, Europan desberdintasun gutxien dugun lurraldea izateko helburu hori Europan eta ondorioz mundu mailan. Beraz, hauxe nire partetik eskerrik asko entzutegatik. Eskerrik asko, Perona jauna. Olako abantaiekin, nik bestaldean jarraitzen ari gaituzuenok, espero denak oraintxe webgunean sartzen egotea. Zuek gero, abukatu eta gero mesedez. Ekitaldi honi amaiera emateko, jakina nola ez, elkarrekin lanean estrategiaren sortzaile eta sustatzaile den erakundeko burua dugu. Txalo, bero bat, mesedez Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiari. Egun on guztioi, eta lehenik eta baina izan, pixkat harrituta eta unkituta gendela deialdi honek izan duen arrakastaren gatik, eta benetan gustu ematen du, areta hola beteta ikustea. Hain zuzen ere, enfokea zelako Gipuzkoako enpresa eunari gonbitea luzatzea, ekitaldi hontara etortzeko, eta erantzuna borobila izan da. Beraz, gaizki ez goaz, nik uste dut oraindik ere asko daukagula aurretik egiteko, baina nik uste dut deialdi honen arrakastak oso seinale honak hartzen digula. Nik pixkat ekitaldiak berak ja saltzen du produktua, nik uste dut hemen egon diran interbentzioak ikuspegi diferente eta ekimen osoaren fazeta diferentetatik eman dutela irakurketa integrala. Bere momentuan entzuten nio Nando Konsuegra hor daukagu atzean, eta berak esaten zuen elkarrekin lanean zala estrategia bat, ez zala plan bat, estrategia bat zala, estrategia integral bat zala. Beraz, aigera hizketan esfortzu kolektibo oso importante bat ez. Beraz, erakunde publikoa daude, eta nik hemen lanbideri eman nahi diot eskerra, entzuzen ere, erakunde publikoen ikuspeditik, gobernantza eredu berri bat eruntz, mugimendu hori egiteko disposizioa egon dalako, eta nik uste dut hori importante dela, ez? Orain arte eduki dugun, eta ingo pixka bat
kitkat bat edo pixka bat aipatu erakunde publikoen arloa. Orain arte, pentsamendu klasikoak erakundeetan asko begiratu dio eskuduntzari, kompetentziari. Norberak ze eskuduntza daukan, horri heltzen dio, eta hortan diardu buru belarri. Eta nik uste dut elkarrekin laneanek, Jokinek aipatzen zuen, erantzuten dio, beste filosofia bati, azkenean, etorkizun eraikiz 2016an jarri genuenean, gobernantza aldaketa mugimendu bazan neurri handi batean, gauzak egiteko modu diferente bat, baita ere erakundeen artean. Orduan, elkarrekin askoz ere gehiago gara. Eta orduan, egia da, norberak bere eskuduntza daukala, baina eskuduntza hori, pixka bat modu zeharlerroko batean enfokatzen balen badugu, elkarlana eta elkarrekin gauza egiteak, biderkatu egiten du gure ahalmena, batik bat eraldaketarako ahalmena. Nik uste dut hor, hitz nagusia dela eraldaketa. Eta orduan, elkarrekin lanean da estrategia bat eraldaketarako. Hori lehenengo enfokea. Eta gaur, nik uste dut hori garbi ikusi dugula. Eta ikusi dugu, baita ere, pertsona daudela, eta sentimentu daudela, hemen ikuste dut Mertxe, ez? Claro, hemen ikusi ditugu, Zor, Aixa, Mertxe, pertsonak ikusi ditugu, ez? Eta ikusten dugu, neurri handi batean gaina, emakumeen ikuspegitik, ez? Emakumeak ahalduntzeko, ze behar daukagun gure gizartean, profil konkretu batzutan, baina nik esango nuke gizartean oroar, ez? Hau da, tresna berezi bat, ez? Zaurgarrien diren emakumeak ahalduntzeko, eta bizitza duin baterako urratsa egiteko. Eta berriro diot, estrategia integrala eta kolektiboa da, beraz, gizarte osoarena. Hori nik azpimarratu nahi nuke gaurkoan. Eta hortarako, lan duin bat eukitzea. Lan duin baten balioa. Hori, nik uste debateko kontu badala. Askotan aipatzen da gaur egun, lanaren presentzia bizitzan, gerozta gehiago gutxitzen joango dela, eta, azkenean, etorkizunari begira, gaina lanpostuak ez ditugula edukiko, robotak edukiko ditugu, eta, bakizu ez, retorika guzti hori, ez? Nik ez dut bat egiten horrekin. Nik garbi daukat, hemendik aurrera, Gipuzkoak eta Euskal Herria jarraituko dugula izaten lurralde industrial bat, eta enplegu duinak edukitzea funtsezkoa dugula, eta enplegu duin bat edukitzeak ekarriko dugula bizitza duin bat, eta gizarte kohesionatu bat. Hori da nire inspirazioa, ez da daiteke nahi duzan guztia, baina nik hori konbentzidentu hori oso errotu daukat. Eta kaskago txamarra naiz. Orduan, nik aipatu da ez nijoa gehiagik sakontzera, baina hemen daude bi behar izan. Behar izan bat, Gipuzkoan egon gaitezke gutxo gara bera, 35.000, 38.000 persona bazterkeri arriskuan, edo bazterkeri egoran, milaka persona dira horiek. Eta egia da, profilak diferentea direla, denak ez daukate, segurunez ahalmenik, lanpostu duin batera urratsa egiteko, beste bide batzu dauzkagu baita ere, gizarte politiken ikuspegitik adibidez, baina kolektibo horren parte importante batek ahalmen hori badauka ez. Orduan, estrategia hori martxan jartzen dugunean, jauzi kualitatibo importante bat egiten dugu Gipuzkoan, nik oso garbi daukat, eskualde guztietara zabaltzen dugu, beraz, izango da lurralde osoan sistemikoa, bailara guztietan, bailara bakoitzak bere espezifizia dauzka, bereizgarri dauzka, erritmoa diferenteak izango dira, baina edatzen dugu, garapen agentzien protagonismo funtsezkoaren eskutik lurralde osora, hor dago kapilaridadea, hor dago enpresa txiki eta ertainetara iristeko ahalmena, eta hor nik uste dut asmatu egin dugula, eta lortu dugula elkarrekin laneran edatzea lurralde osora. Hori, netzako, egin dugun urrats importantenetako bada, gobernantza sistema bat, ezarri eta implikatu ez, hirugarren sektoreko eragileak, enpresak, garapen agentziak, erakunde diferenteak, lanbide berriro ere, esan ez, horrera egin duela mugimentua bailaretarako urrats horretan. Eta esan, azkeneko hausnarketa bezala, hor dagoela ehun ekonomikoa, enpresak ez. Enpresek aurre egin behar diotela eta egiten ari direla ziurgabetasun handiko egoera bati. Eta pandemiatik ez pasa nahiko lanakin oraindik ere, eta Ukrainiako inbertsio hori eta horre dauzkan ondorioak oraindik ere nozitzen eta horrek sortzen duen ziurgabetasun horren erdian, nik uste dut Gipuzkoan landu beharra daukagula eredu propio bat gure txikitasunetik erantzuteko desafio globalo guzti horiei. Eta hori da gu daukagun apustua, baita ere enpresen ikuspegitik nire ustez. Gipuzkoa izan da eredugarri ekonomia soziala aurrera ateratzeko.
mundu mailan referentzia izan da. Hemen daukagu mundu mailako kooperatiba industrial talde importante dena, Mondragon. Eta hori ez da kasualidadea, Gipuzkoatik sortua. Gero baita ere, eredugarri eta asko etortzen dira ikustera baita ere, dibertsitate funtzionala duten pertsonak lan baten bidez nola gizarteratzen ditugun, nola azkenan inklusio edo bideetan sartzen ditugun, ez? Eta entitate guzti horiek eredugarri direla baita ere mundu guztiaren mailan. Nik uste hori ere bi referentzia horiek ekonomia soziala gero baita ere enplegu babestua edo mundu horrek ze indar daukan gurean. Helburua daukagu izan gaitezela baita ere munduan ezagutuak, bazterkeria egoeran dauden pertsonak gizarteratzeko ez. Inklusioan ere izan gaitezen erreferentziak mundu mailan. Aukera daukagu horretarako. Beste guztietan egin dugun bezala, tresna berriak erabiliz, berdinak erabiliz barkatu, nik uste dut ambizio hori handia izanik ere bideragarria dela, eta ni oso konbentzituta nago hortaz. Y luego hablamos de que al final respondemos también a debates globales. No podemos olvidar que en todo el mundo hay tenemos un auge casi imparable de una ideología que es el populismo xenófobo, que lo que pretende es aprovechar las contradicciones sociales, la división en la sociedad, el miedo al otro, para aprovecharse políticamente y para generar ya sistemas autoritarios, ¿no? Es al final la propia democracia la que está en juego. A veces en Guipúzcoa eso no lo vemos tan claro, pero enciendes la televisión y es casi lo único que ves en los medios de comunicación. Si no tienes a Trump, tienes a Putin, pero al final responde a una visión autoritaria que es producto de una democracia en crisis. Bueno, pues yo creo que al final generar sociedades cohesionadas es precisamente el principal antídoto para responder a esa crisis política que luego tiene, evidentemente, unos grandes riesgos para la sociedad en su conjunto, en mi opinión. Por eso, nosotros vamos a hacer institucionalmente una apuesta muy importante por Elkarrekin Lanean. En los próximos 2 años invertiremos más de 7 millones de euros en Elkarrekin Lanean, concretamente 7,2 millones de euros. Y, por lo tanto, tanto las entidades del tercer sector como las comarcas, ¿no? Las agencias comarcales de desarrollo comarcal, pues bueno, van a contar con una incorporación económica importante que potenciará, en mi opinión, de un modo, yo diría que casi definitivo, Elkarrekin Lanean durante estos próximos años. Y quisiera agradecer hoy especialmente al conjunto del ecosistema del Elkarrekin Lanean, ¿no? Las instituciones públicas, las agencias de desarrollo, el tercer sector social y las empresas. Nik esango luke bukatzeko, ilusio handikin hasi genuela Elkarrekin Lanean, eta hasieran esaten zen baita ere, eta Unaik aipatzen zuen, nola etxean zeharlerroko ikuspegi batekin, departamentu diferenteak inplikatzen joan garela, eta nik uste dut ilusio hori etxe barruan txertatzeko, esperantza daukagun bezala, ilusio hori gaur hemen ikusten zela, ez. Eta beraz, ambizio horrekin da ilusio horrekin nizi ziur nago, hemendik aurrera, orain ditugun esperientzi horiek, biderkatu ingo ditugula gure lurraldean, azkenean milaka eta milaka persona berri, gizarteratzeko eta inklusio bide batean sartzeko aukera borobila daukagulako. Eta izan gaitezen gure lurraldea izan dadin, da Euskal Herria izan dadin baita ere mundu mailan, desberdintasunei aurre egiteko referentzi bat. Eta hori da gure ambizioa. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Olano jauna, eskerrik asko bertaratu zareten guztioi beste aldean ere, hor zaudeten hoi, jarraipena egiten. Eta zer esan, gizarte duinik ez dagoela, lan eskaintza duinik ez badago. Hori garbi daukagu eta errealitate hau iraunkorra izateko, denon elkarlana behar dugula alegia, eta gaur goizean hori partekatzeko igo gara honea. Eta azkenean, Olano jaunak zioen bezala, gure izaera badela ere, ezta? Jarrai dezagun, honetik, mantenduz eta zabaltzen. Munduan zehar ere guk egiten dugun, hain ondo egiten dugun hori.
Besterik gabe, eskerrik asko eta jarrai dezagun elkarrekin lanean. Ez dut esango oraindik, elkarrekin lanean, eskerrik asko.